iritsia bozkatzeko guna. Gaur igandea, urriaren bia, Kolombiarek azken lagutetan nagoena negoziatu duten eta astelenean sinatu duten ituna bertxibartu dute. 34 milioi pertsona ditua daude, otuztuntzietara. Erreferenduna baleko izateko eta ituna berresteko, 1,3 parte hartza izan barru gutxienez. Hau da, 4,3 milioi pertsona parte hartu barko dute. Eta noski, izazko baino, baizko boto gehiago muerta duela. Parte hartzeko muga hori oso baxua da bai. Zergatik, ba historikoki abstentzio oso altua izan da Kolombian. Azkeneko hauteskundeei begiratzen badiogu, 40% inguruko izan da. Horregatik, eta azken orduko ez ustea saihesteko, gobernuak parte hartzeko muga hori jaitsi egin du. Oso garrantzitsua da gaurko plebiszituan ahalik eta jende gehienek parte hartzea. Bakiturari zilegitasuna eman eta aurrera jarrai izan arrazoi gabe. Gero eta boto gehiago izan, orduan eta babes gehiago izango du eskumuturaren mehatxuen eta erasuen aurrean. Zenbateko aldea behar dugu baitzak zetzaren aurrean zilegitasun hori izateko, hori norberan interpretazio da. Hemen ere ez dira jaldos jartzen horretan. Ostiraletik ez da inkestarik kaleratzen Kolombian. Baina azkenekoen arabera, unuko berrogetan mosteko baitzarekin, baitzarekin irabaziko luke baitzak. Landearen guan, errazen hau dut nagusiko litzateke. Ez ordea, lehia asko hau izango litzateke ordea, hirietan. Horrek erakusten du, egun existitzen diren bi Kolombian arteko desberdintasuna. Alde batetik, landearen guan, gerra zuzenen sufritu dute. Hirian ere sufritu dute bai, hildakoak eta erasoak egon dira, baina urruna hau ikusi dute gatazka hor da. Horregatik agian, ez dute horren premia larria, gerra hori gira maitzeko. Alde bateko zeinbestiko kanpainak oso bestelako ez dira, oso desberdinak. Alderdi guztiek, zentro demokratikoa eta alderdi kontserbadoreko eskuin sektorea salbu, babestu dute maizkoa. Hor, garrantzitsua da, gizarte mugimenduek egin duten indarra maizkoaren alde. Noiz eta Juan Manuel Santos presidentearen politikak egitzitsi. Maizkoaren kanpaina alaia izan da, alaia eta koloretsua. Banderak, musika, dantzak, abestiak, egin dituzte. Gainera, argudio landuak erabili dituzte. Itun hauetik kanpera ezagutzen dute noski, eta jendeari zalantzak argitu dizkiete. Kontrara, Zizkoaren kanpaina oso erasokorra izan da. Beldurra dutela nabari da. Haiekin hitz egiten ere haserre daudela dirudi. Esaten dute, bakearen kontra ez daudela, baizik eta akordiaren kontra. Baina ez dute alternatibarik ematen. Esaten dute Farkekin berriro negoziatuko dutela, baina mundu duzte bagi hori ia ezinezkoa dela. Azken astean, telebistan eta irratitan zabaldu dituzten mezuak, Zizkoaren kanpainakoek, gezurrak askotan. Horietako bat adibidez, herrialde atxabismoari politiko dietela, beste bada Timoshenko Farkeko burua egingo duela itunak presidente. Edo nola ere, pentsioaren da argudio horiek eraginkorrena eskuin muturarentzako. Gerrilariek, desmobilizatuko diren gerrilariek pentsioa altzasko dute, gerrilatik gizarte zibilako jauzi egiteko. Pentsio mini bat bi urtez. Aitu guztiak bat atoz, eta beharrezkotzat ikusten dute hori arrazoak saiesteko. Bada, eskuin muturrak langileen artean mezua zabaldu du. Honakoa, nola da, niri langile bat amarrotuz lan egin behar dut soldata oso txikiak esotzeko eta armak hartu dituzten horrek doak jasoko dute soldata hori. Kontutan hartu behar da, Kolombiako ezberdintasun sozioekonomiko itzelak. Jende asko kalean bizi da, ospitale publikoa falta dira, lan baldintzak kaskar dira, goi mailako ikasketa dituzten asko kalean daude, oroar zerbitzu publikoak kaskar dira. Egoera honen aurrean, oso erraz zehatzen dira, mezu hauek. Itzarteko mugimenduek antolatutako kanpainan, jakin izan dut transmititzen Kolombia bidegurutzi batean dagoelan esentxazio da. Aukera une historiko batean daudela Kolombia dago Kolombia, eta haiek une historiko nien du nahi diote. Barne aldeko adean amoko mantek esaten ziren, gu gerran jaio gara, gerran bizi gara, eta ez dugu beste zerra zautzen, aprobetsatu behar dugu aukera aukera dagoela. Haiek ere ez daude uneko unean konforma itunarekin, gauza asko zehazteko daudelako, eta beste asko betzeko. Baina badakite oro har, gerra horrekin jarraitzea baino hobea dela ituna. Ekitaldietan eta transmititu duten ilusio hori ordea, ez da Bogota handiko beste kaletan eta ikusi. Urgui antzekoak izan dira, baizkoan aldeko ekitaldiak. Ilusio hori ez dute ez da transmititu,
Bogota osora bintzat. Gaur ikusiko da, ea gizartea mobilizatuko den un historiko honetan gerra honekin amaitzeko aukera aprobetxatzeko.